Primeran, fe bat. 76-6. Cha-cha real smooth filma. Baina pelikula zalegoak bazarete, badauzkagu proposamenak eta batzuk behintzat dagoeneko estrenatuta daudenak. Esaterako, Cha-cha real smooth Apple TV'n, joan den ostiraletik ikusgai dagoen Cooper Raifen pelikula. Bigarren lana du hau, Shithouse izan zen lehena, 2020an, eta honakoak, bigarren honek, Sundance jaialdian izugarrizko arrakasta izan du, eta publikoaren saria eskuratu zuen. Film hau zuzendariak berak protagonizatzen du, 22 urteko Andrew da, eta unibertsitatea amaitzean gurasoen etxera bueltatzen da. Bere bizitzarekin zer egin ez dakiela. Don't have a job or you have a bad job. How much does a party starter get paid, I wonder? I have a bad job, yeah. Lan berria lortzen du Barnitz batako animadore bezala, eta horietako batean ezagutzen du Domino, Dakota Johnsonen pertsonaia. Eta Dominok autismoa duen Lola izeneko nerabearen ama ezkongabea da. We're not feeling it right now. Domino autismoa duen Lola izeneko nerabearen ama ezkongabea da. Ez da erretxa, bale, kokatuta. Ordune batetik Domino, bestetik Andrew. Eta Lola, Dominoren alaba. You and Lola dance your booties off. Oh, I don't know how to moonwalk. Topatzen diren lehen momentutik argi dago Andrew erakarrita sentitzen dela Dominorengatik, eta pixkanaka erlazio platoniko bat garatzen dute, senargaia baitu Dominok, eta alabarekin ere oso erlazio berezia garatzen du. Eta harreman hauek zentzua emango diote Andrewren bizitzari, galduta dagoen momentu batean. Do you have a husband? I have a fiance. I hear you're a great party starter. I hear you're a great professional lawyer. Gidoia argi bati eta zuzendaritza trebeari esker, interpretazio natural eta erakargarriak lortu ditu Raifek, kritikoek Dakota Johnsonen interpretazioa nabarmentzen dute. Nei pila gustatzen zait Dakota Johnson. Perplexing thing. You can't just decide that you Eta love aipatu beharra dago, Raifek 25 urte besterik ez dituela. Ze gaizte. Eta dagoeneko baditu 2 film luze. Ze gaizte. Eta, talentua baduela erakutsi du dagoeneko. Bueltatu zarete zuek noizbait, gurasoen etxetik joan, beste baita bizitzera, eta gurasoen etxera bueltatu? Ni bai. Ez. Baita ni ere. Ez da erresa, Bale. Ez da ez. Eizue, Cooper Raife zuzendaria aktore lanetan ere badago, ez da? Bai, hori da. Zuzendariak berak egiten du Andrewren lan hori. Cha-cha real smooth. Bai, eta ematen dunez, beti egiten ditu pertsonaia horrelako, oso pertsonaia atseginak, eta erresa dela simpatia sentitzea pertsonaia hauekiko. Bai, itxura hona du. Bakizu horrekon txio bat ikusi nuen, Dakota Johnsonek egin du pelikula bat, ez dakit 18. mendekoa da horrelako zerbait. Persuasion. Hoi da, eta txioak jartzen zen. Pelikulak itxura hona du, baina Dakota Johnsonen aurpegia da iPhoneak ezagutzen dituen norbaiten aurpegia. Irakurri nuen. Argudioa zen, munduan daudela, bi aurpegi mota, edo iPhoneak ezagutzen dituen aurpegia eta ezagutzen ez dituen aurpegia, eta orduan esaten zuten, horregatik adibidez Keira Knightleyk hain ondo egiten dituela horrelako pieza historikoak, ze badauka aurpegi pixka bat, ez dakit, antzinako aurpegi bat izango balitz zela. Timeless esaten denez. Bai, baina Dakotarena badela oso modernoa, eta oso kontzeptu bietxia iruditu zitzaidan, baina segituan ulertu nuen, eta orain jendea begiratzen dut, eta joaten naiz pentsatzen, zuk aurpegia, Bai. Idoia, zuk egintzen ezaken persuasion? Begira, esango diet, urrengorako. Perfecto.